Joarra Izpuruaren konpainian, Ataun Irratian, orain hasten da eguna. Asteko egun guztiak ezberdin egitea da gure nahia. Berezitasunetik hasten baita gure nortasuna. Lehenengo kafe hori hartu ondoren egunariekin eta agian bigarren bat hartzeko garaia ere bada. Hasi eta astearen arteko ezberdintasuna handia baita zure gogoko irrati bat entzuten duzunean. Ataun Irratian, bide ertzean. Egunon Euskal Herria, zer moduz goizeko 11 jo ditu ordulariak, martxoak 8 ditu gaur, larun bata da, eta hementxe bidertzean saioan zaude, egunon! Beno, zer moduz esandakoa, martxoak 8 ditu gaur, larun bata da, eta eguerdiko ordu batera bitarte hementxe izango nauzuen nineu Joarra Izpurua, Ataun Irratiaren alde honetan, mikroaren alde honetan, irratiaren alde honetan, eta, bueno, zurekin batera pasako dut goiza, gaurkoa ere, bikaina datorrelako, eta elkarrekin are hobea izango delako. Beno, emakumeen nazioarteko eguna gaur mundu mailan eta guk ere gure aldarria, gure oihua hemen, bozgorailu honen bitartez helarazti nahi dugu mundu zabalera, izan ere, emakumeen eskubideak aldarrikatzeak duen garrantzia azpimarratu egin nahi dugulako guk ere egun honetan, egunero egiten dugun bezalaxe, eta gaur are gehiago, horregatik berezitasun batzuk izango ditugu gaurkoan. Beno, Ataunen gaur itzordutxo bat izango dugu hain zuzen ere gaurko egunaren arira, baina, esango dizuet, Ataunen bakarrik ez Goierri mailara begirare jarriko garelako eta itzordu horiek errepasatzen aleginduko garelako, gaur, emakumeen nazioarteko eguna izanik asko eta asko izango direlako, Goierri mailan ere kalera aterako direnak eta oroar Euskal Herrian ere, hiriburuetan eta bestelako txokoetan ere esango dugu itzorduak izango direla protagonista gaurko egun honetan. Eta guk, gure aletxo hori ere gehitu nahi dugunez, basandakoa tokitxoa egingo diogu gaurko egunari inolako zalantzarik gabe, baina oso garrantzitsua, ni hementxenago irratiaren alde honetan, baina zuk zeuk ere entzule, hortzen egon beharko zenuke, gurekin bat eginda eta topera irratiaren volumena jarri eta gaurkoak ere ondo pasatzea eskatzen baitu. Goazen abiatzera, egunon eta ongi etorri dizula Ataun Irratiko bidertzean saiora. Bidertzean, Joarra Izpurua. Kompromiso ezaren ideala, ez da beti erreala, norkera kutsi dizu ala, badala, bai, orgasmo zazala, asetzeri den bezala, hitzez ere, asetu behar genuen jada. Zain dagoenaren damua, ez jakintasuna amua, etiketak ez du ordezpen errespetua, sua, nork, hasi du jokua, noiz, bilatuko dute zure hitzek, behar duten lekua. Egia zaintza denez, zalantzan eta plazerean. Egia zaintza denez, zalantzan eta plazerean. Itza da baldintza, airoia jarreman batean, ez duzule hori nirean. Beste dioten guztiari, egon zera beti ainadi. Aztuzko ginen hori, eta entzun ongi, ardura zorbaitzaio inoizoea, epeldu dizunari. Aizepena, azepena, ez da bihurtu zitekeena, ez zara niretzat onena, nire unaizelako aurrena, pena, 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 dena, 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 pena, dena.
irratia barrutik ezagutu nahi? Esatari eta gonbidatuak ezagutu nahi dituzu? Jarraitu Ataun Irratia Instagramen. Storiesetan esatariek igotako bideo naiz irudien bitartez, irratia barrutik nolakoa den ikusteko aukera izango duzu. Hartu parte inkestetan, erantzun galderei eta partekatu zure lagunen artean. Jarraitu Ataun Irratia Instagramen. Humorez bizi, gozatu, dantzatu, baina batez ere irratia piztu eta entzun. Bide ertzean. Goizeko 11:11 minutu ditugu momentu honetan bertan ordularian entzule Ataun Irratiaren uinetan jarraitzen duzu gurekin bat eginda, geratu hortzen.
Beno, geratu hortxezte, kontu asko ditugu oraindik ere gaur zurekin egiteko, hasi besterik ez gara egin pare bat abesti entzun ditugu hortxen, Neomaka taldeko lagunak izan ditugu alde batetik, Untza eta Mafalda zein Tremenda Jauri elkartuta bestetik, beno, gaurko egunari alako aldarri bat egiten diote abesti hoiek eta, bueno, baguk entzun egin nahi izan ditugu, ezta? Beno, gaur albistetxo ezberdinak ditugu zuekin errepasatu alizateko, aste honetan bertan ataunirratia.eu satarian irakurgai izan dituzuen albiste batzuk hain zuzen ere, lehendabizi aipatuko dugu joan den martxoaren 4 ospatu dela obesitatearen aurkako munduko eguna, eta honen arira EHUko Media ikerketa taldeak obesitatearen inguruko irudia aztertu duen ikerketa bat argitaratu duela aipatuko dugu. 850 pertsonari egindako inkestaren arabera, gizarteak sare sozialetan eta baita komunikabidetan transmititzen den obesitatearen irudia negatibotzat jotzen du. Inkestaren emaitzek esango dugu beraz, erakutsi dutela parte hartzaileen 69,6%, uste duela sare sozialek obesitatearen inguruko informazio negatiboa edota oso negatiboa transmititzen dutela, eta 100 hori 157,3 jeisten dela komunikabide tradizionalen kasuan. Sare sozialen artean beraz, esango dugu Instagram dela irudi negatiboena zabaltzen duena 60%, eta ondoren datoz TikTok 20,5%, Facebook 19%, Ixa 16,5%, eta YouTube 10,7%. Ikertzaileek ondorioztatu dute beraz, ikuspegi negatibo hori gorputz irudiaren edota edertasun estandarren nagusitasunarekin lotuta dagoela. Hain zuzen ere, 68% uste du sare sozialetan ikuspegi estetikoa dela nagusi, eta 60% uste du berriz komunikabidetan ere irizpide hori gailendu egiten dela. Emaitzek beraz erakusten dute lodifobia gero eta gehiago agertzen dela edabide guztietan. Inkestatuen 82,7% entzun edota irakurri egin du inoiz termino hau, eta horietatik 30,9% sare sozialen bidez, 17% komunikabideen bidez, eta 20% esango dugu bi kanal hauetan. Gainera, inkestatutako pertsonen 80% adierazten du edertasunaren estandarrek emakumeengan presio handiagoa sortzen dutela, eta 45% diote publizitateak, dietak edota pisua galtzeko programak sustatuz presioa eragiten diela. Kopuru hori gizonen kasuan 26% jeisten dela azpimarratuko dugu. Inkestaren arabera beraz, 47% obesitatea pertsonen erantzunkizun individualtzat jotzen du, naiz eta komunitate zientifikoak obesitatea fenomeno komplexu eta multifaktorialtzat definitu. Hala ere esango dugu, irtenbideak proposatzerako garaian neurri kolektibo edota instituzionalen alde egiten dutela gehienek. Hau da, alde batetik, elikagai osasungarrien prezioa murriztea, bestetik, kontzientziazio kanpaina gehiago egitea, eta azkenik, elikagai ultraprozesatuen edota azukredunen inguruko legedia zorrotzagoa izatea. Baina hala ere, inkestatuen 44,5% ez du obesitateren aurkako prebentzio edota kontzientziazio kanpainarik gogoratzen, eta gogoratzen dutenen artean esango dugu 80% uste duela kanpaina horiek puntualak baino ez direla izan. Ondorioz beraz, ikerketak agerian uzten du obesitateren estigmazioa oraindik ere presente dagoela sare sozialetan eta baita komunikabidetan ere, eta horrek ondorio kaltegarriak izan ditzakela pertsonengan. Neurri kolektiboak sustatzeko beharra
gero eta nabarmenagoa dela diote adituek. Beno, beraz, ikusten duzu, azken batean bai gaurko egunaren arira, joan zen martxoaren 4 ere aipatzeko asko utzi digula, emakumeengan halako eragina nabarmena duen beste faktore bat dugulako, hain zuzen ere, lodifobia edota gizentasuna nahi duzun bezala deitu, eta sare sozialek izugarrizko eragina dutela guztionengan, eta baita komunikabidek ere. Beraz, beno, aipatzeko asko uzten digu, eta batez ere gaurko egunean. Bueno, baina bestelako kontutxo batzuk ere esango dugu baditugula gaurkoan errepasatzeko, aste honetan ataunirratia.eus atarian ere bestelako albisteak irakurgai izan ditugulako. Alde honetatik, Espainiako estatuko zentral nuklearren itxierari buruzko eztabaida oraindik ere esango dugu bizirik dagoela eta presioak gainera gora egin duela azken asteetan. Otsailaren 12an Espainiako Kongresuak zentral nuklearrak ez ixteko eskaera luzatu zion Pedro Sánchezen gobernuari PPren ekimenez. Eta orain, Endesa eta Iberdrola konpainia elektriko handiek eskari bera egin dute. Gogoratu behar dugu, 2019 urtean konpainia barkatu elektrikoek eta baita Espainiako gobernuak ere adostu zutela zentralak 2027 eta 2025 artean itxiko zirela, baina oraindik konpainia hauek itxiera atzeratu eginen nahi dute. Gainera, zentral horiek sortutako elektrizitatea hobeto ordaintzea eskatzen dute, bestela errentagarriak ez direla argudiatzen dutelako. Energia enpresen arabera, Europan eta antzeko egoera gertatzen ari den beste tokietan, zentral nuklearrak funtsezkoak dira sare elektrikoa etenik gabe hornitu alizateko. Bereziki, aipatu dute, datu zentroen energia kontsumoa handia dela eta horiek 24 orduko hornidura egonkorra behar dutela. Orain arteko itxiera egutegiari begiratzen balin badiogu, zentral hauek ixtea aurre ikusten zuten. Almaraz Cáceresen dagoena 2027an, Almaraz bigarrena 2028an, Tarragonan dagoena asko bat zentral nuklearra 2030an, Cofrentes Valentzian dagoena 2030an ere, 2032an berriz, asko bigarrena Tarragonakoa, Bandelols bigarrena Tarragonakoa 2035an eta urte berean Trillo esango dugu baita ere. Baina beno, presio politiko eta ekonomikoen ondorioz argudiatuta, itxiera data horiek aldatu egin litezkela azpimarratu dute. Nuklearren aurkako mugimendueko hartarazi dute zentralen ustiapenaren irabaziak enpresa elektrikoek biltzen dituztela, baina epe luzera hondakin nuklearren kudeaketa administrazioaren eta herritarren esku geldituko dela. Hondakinen nuklearren kudeaketa 2023an onartutako 7. kudeaketa planarekin lotuta dago, eta plan horrek adierazten duenez, zentral bakoitzak bere hondakinak kudeatu beharko ditu gaur egun. Etorkizunerako badago 500 metroko sakonerako biltegi erraldoi batera ikitzeko proiektua, baina momentuz ez da aurre ikusten hori 2063a baino lehen amaituko denik, eta oraindik ez dago gainera argi ere zein izango den haren kostu ekonomikoa. Energia nuklearraren aldekoek diote uranioa nahikoa dagoela, datozen 120 urteetarako, baina hainbat ikertzaileek zalantzan jartzen dute hori. Antonio Turielek Petrokalipsis liburuan dioenez, zain zuzen, uranioaren ustiapena 2016an iritsi zen bere gailurrera, eta ordutik aurrera ekoizpena geitsi eginda.
Ameriketako Estatu Batuek eta Errusiak desegindako arma nuklearren uranioa erabiltzen ari direla diote zentral nuklearrek eta horrek dakartzan ondorioekin gainera. Iberdrolak 2024an 5.612 milioi euroko irabazi garbiak izan zituela jakinarazi du. 2023an baino 17% gehiago da hau. Konpainiaren arabera, emaitza horiek urte horretan egindako 11.000 milioi euroko inbertsioei esker lortu dira. Inoizko handienak hain zuzen. Bestalde, Endesak ere bere datuak aurkeztu ditu, 1.888 milioi euroko irabaziak izan ditu enpresa honek 2024an, aurreko urtean baino, 150 gehiago. Zentral nuklearren etorkizuna beraz, ez dago argi, alde batetik esan dezakegu energia elektrikoa etengabe bermatzeko beharra aipatzen dela, baina bestetik hondakinen kudeaketa eta ingurumen inpaktua direla kezka nagusiak. Datozen hilabetetan erabiliko da beraz Espainiako gobernuak aurreikustitako itxiera planari eutsiko dion, ala energia enpresen presioei men egingo dion. Beno, honek ere esan dezakegu alako arreta puntu bat, deitu digula, Ataun Irratia.eu atarian, eta horri ere azpimarra egin izan digula zentral nuklearrei, egungo energiaren egoerari, bai Iberdrola eta bai Endesa konpainien irabazi ere, eta gehiago irakurri nahi balin baduze, hortxan, Ataun Irratia.eu atarian berrien atalean eskuragarri duzu. Beno, aurrera jarraituko dugu goizeko 11:23 minutu ditugu momentu honetan ordularia. Iruña aldera joan behar dugu, izan ere Iruñeko Labrete pilotalekua itxita egongo da datorren uztailaren 15-tik abenduaren 31. Eraginkortasun energetikoko obrak egingo dituztelako. Iruñeko udalak iragarri duen informazioaren arabera, sistema termiko eta aireztapen ekipamenduak berritu egingo dituzte, energia berriztagarriak erabiliz, eta eraikinaren estalkiaren azterketa eta egokitzapen lanak ere egingo dira. Inbertsioa €1.000.000 ingurukoa izango dela azpimarratu dute. Obra hauen finantzaketarako Iruñeko udalak €203.250 diru laguntza jaso du, hau da guztizko inbertsioaren 131,4%. Europako Next Generation EU suspertze funtsen bidez eman da laguntza hau, eraikin publikoetan eraginkortasun energetikoa hobetzeko programaren barruan. Udaleko hiri bizigarri eta jasangarriaren zinegotzia den Borja Izagirre izan da proiektuaren xehetasunak aurkeztu dituena. Helburua pilotalekuko instalazioen deskarbonizazioa dela azpimarratu du, eta horretarako sistema termikoak energia berriztagarri eta eraginkortasun handiko ekipoekin ordezkatuko direla azaldu du. Labrite pilotalekuak gaur egun esango dugu gas natural bidezko sistema termiko ez eraginkorra duela, eta horren ordez orain bada aerotermia bidezko pompak eta bi klimatizazio sistema berri jarriko dira, energia berreskuratzeko gaitasuna dutenak. Proiektuaren aurreikuspenaren arabera, behin betiko proiektua aste santurako amaitu egingo da, eta lanak maiatzean lizitatu eta San Ferminen ostean hasi nahi dira.
Berrikuntzen artean makinen gela berria frontoiaren estalkian jarriko dela azpimarratu dute, hego mendebaldeko fatxadan hain zuzen, Bajada de la Bret kalearen aldean. Hori dela eta Federación Navarra de Pelotaren bulegoen klimatizazioa bermatzeko gaur egun frontoiaren horman kokatutako makineria berrantolatu egin beharko da. Estalkian egingo diren lanei dagokienez, ura iragazten duten zenbait gune konpondu egingo dira baita ere, eta eraikinaren egitura aztertuko da makineria berriak behar bezala sostengatuko dituela bermatzeko. Halaber, ekaitzurak usteko sistemak eta iragazgaizteko neurriak ere garatu egingo direla aipatu dute. Proiektua herritarren ikuspegitik aberasteko, abendu eta urtarrilean parte hartze prozesu bat egin zen, bertan aukeratutako 5 proposamen tekniko aztertu eta ebaluatu ziren, eta herritarren iritziak eta hobekuntza proposamenak bildu ziren baita ere. Labrit pilotalekuan egingo diren hobekuntza lanak urtea amaierarako amaitzea aurre ikusten da, obrak bukatutakoan beraz, 2026 hasieran Euskal Pilotaren Interpretazio Zentroaren eraikuntza hastea posible izango litzateke. Proiektu hau mundu mailako pilota hiriburutzarekin lotutako ekimenetarako pauso bat gehiago izango dela diote, eta Labreite pilotalekuaren fatxadaren itxura eta eraikinaren volumena alik eta gehien errespetatze izango da beste helburuetako bat. Horregatik beraz, Príncipe de Viana erakundearekin elkarlanean landuko dira obra hauek ingurunean duten inpaktua alik eta txikiena izan dadin. Goizeko 11:08 minutu ordularian, beste kontutxo bat ez da pilotari dagokionean ere, honek ere, gure egunerokotasunean, euskal gizartean, eta, baduelako alako garrantziatxo bat, eta, azpimarratu nahi izan dugu ataunirratia.eu satarian noski, gure Euskal Herriko kirol zoragarri honekiko, ekarri edo iritsi zaigun, albistetxo hori, Labrit pilotalekuaren berritza lanak hain zuzen ere, azpimarratuta gehiago irakurri nahi balin baduzue, hor txenduzue eskuragarri nahi adinaldiz, eta nahi duzuenean irakurri alde izateko. Terdietarako bidean beste abestitxoren bat entzuteko tartea hartuko dugu ongi iruditzen balin bazaizue, berrikuntzatxo batekin joko dugu segidan, ze abesti honek ere, aste honetan berden kaleratuak, 100% merezi du. Eraikitako jauregi, baterestea zilegi, ote zen galdetu arren, jadanik beranduegi. Ezin duzu begiarazi, dena suntsitzen duen hori,
Ataun irratian, musika entzutea gogoko dugu. Gogoko ez, oso gogoko dugu. Beno, egunero, zurekin batera jekitzen gara oetik. Gozaldu, lanera bidean konpainia egin, eta bazkal ordura arte, egun on batek eskatzen dituen osagai guztiak ematen dizkizugu. Bila zabiltzan hori, usterik gutxienean, entzuten ari zaren hauxe delako. 24 orduz, musika, musika eta musika. Ataun irratia. Ezin dut hau guztia aztu, nik lortutako guztia galdu. Kentzazpik zioen bezala, orain itxasoa garela. Ezin dizut ezer eskatu, zure mezu batekin esnatu. Irratia piztu aldiro, zenbat gau entzunaz berriro. Gau ilunetan gau ilunetan. Ezin dut guztia aztu, nik lortutako guztia galdu. Kentzazpik zioen bezala, horren itxasoa garela. Ezin dizut ezer eskatu, zure mezu batekin esnatu. Irratia piztu aldiro. Argiak itzaltzean. Musikan berriena. Eta zuk nahi duzun musika. Zuk nahi duzun musika dena. Nahi
duzun garaikoa. Entzun nahi duzuna. Ataun irratian dago zure musika. Momentuko kanturik handiena. Eta espero ez duzuna. Musika bila altzabiltza. Zuk badakizu zer entzun. Ataun irratia. Humorez jaikiko zaituen iratzargailu bakarra guk dugu. Bide ertzean. Emeretzi minutu eskas besterik ez dira geratzen ordularian, eguerdiko 12etarako, Ataun irratiaren uinetan jarraitzen duzu entzule, bidertzean saioan zaude. Bestelako albiste batzuk oraindik ere baditugu errepasatzeko, eta kontu ekonomikoei erreparatuz jarraituko dugu ongiru ditzen balin bazaizue. Izan ere, aste arte honetan bertan Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak Mexiko, Kanada eta Txinako importazioei ezarritako arantze tarifazioak indarrean sartu zirenean, horrek esango dugu, merkataritza gatazka are gehiago larriagotu duela. Neurri hauek prezioen igoera nabarmen ekarriko dute gora eta Ameriketako Estatu Batuetako kontsumitzaileei nabarmen eragingo die noski. Pete Peterson
Institute zentroaren ikerketaren arabera, Ameriketako Estatu Batuetako familia bakoitzak urtean bataz beste $1,200 gehiago ordaindu beharko du orain arantza horien ondorioz. 1993tik izandako tarifarik handiena delarik honako hau. Trumpen neurrien arabera, Mexikotik eta Kanadatik iritsitako produktu guztiei 25% arantza tarifak ezarri zaizkie, eta Txinatik datozen importazioi berriz 10%. Arantza tarifaren bataz bestekoa 20%raino igotzen dela esango dugu beraz. Horrez gain ere, herrialde horiek erantzun neurriak ere iragarri dituzte, eta horrek prezioen igoera are gehiago larriagotu dezake. Trumpen neurrietan Kanadatik datorren energia, petrolioa, gas naturala edota elektrizitatea 10% arantzapean egongo da, ez 25% tarifarekin. Horrek beraz, Ameriketako Estatu Batuetako ipar-ekialde eta erdialdeko estatuak babestu egingo ditu, horixe duelako helburu, baina eskualde horiek Kanadako energiaren menpe daudela esango dugu. Kanada, Ameriketako Estatu Batuetako petrolio hornitzaileen nagusia da. 2024an bakarrik, $98 milioi baino balio zuen petrolearen petrolioa esportatu zion barkatu Ameriketako Estatu Batuari, Mexikok esportatutako $12 milioi alderatuta. Automobilgintza Trumpen arantzen eraginik handiena jasoko duen sektoretako bat izango da ere, urteetan zehar Ameriketako Estatu Batuek Mexiko eta Kanadako fabrikek hornidura kate konplexuak garatu dituztelako, eta piezak hainbat aldiz igarotzen dira gainera mugetatik autoa guztiz muntatu aurretik. Horrez gain, esango dugu ere, autoen ekoizpenerako osagai asko Txinatik datoztela. Horren ondorioz, auto batzuen prezioa $12,200 garestitu egingo litzateke Ameriketako Estatu Batuetako erosleentzat. Michiganen kokatutako Anderson Economic Group aholkularitza enpresak eman du datu hauxen bera. Txinatik importatutako arantza tarifek kontsumo produktu ugariri eragingo diete. Hala nola, jantziei, jostailuei, ordenagailuei eta baita telefono mugikorrei ere. Horien osagai asko Asiako erraldoitik etortzen baitira. Ameriketako Estatu Batuetako merkataritza departamentuaren datuen arabera, 2023an herrialdeak $32 milioi jostailuak eta kirol produktuak importatu zituen Txinatik, eta $25,600 milioi ehungintza produktuak oinetakoak barne. Mexikotik eta Kanadatik ekarretako edari alkoholdunak garestiagoak izango dira beraz, tequila eta mezkalen prezioa igo egingo baita, baita Kanadako likoren prezioa ere. Ameriketako Estatu Batuetako likore destilatuen kontseiluaren arabera, 2023an herrialdeak $4,600 milioi balio zuen tekilak eta $108 milioi mezkal importatu zituen Mexikotik, eta $517 milioi likoreak Kanadatik ere bai. Horien artean, $202,5 milioi whiskia ere bai. Elikagaien prezioa ere esango dugu igo egin litekeela, batez ere Mexikotik datozen produktuen kasuan. Ameriketako Estatu Batuetako nekazaritza departamentuaren datuen arabera, herrialdeak $49 milioi nekazaritza produktuak importatu zituelako Mexikotik
2024an, eta horrek herrialdera iristen diren barazkien 47% eta fruten 40% suposatzen du. 25%ko arantzak elikagaien prezioak nabarmen garestitze ekarriko du, eta horrek Ameriketako Estatu Batuetako familien gastuak handitu egingo ditu noski. Estatu Batuetako kontsumitzaileek ez ezik Kanadako, Mexikoko eta Txinako eroslek ere ondorioak jasango dituzte beraz, herrialde hauek Trumpen erabakien aurka errepresaliak iragarri dituztelako. Trumpen aurreko agintaldian esango dugu, Kanadak, Mexikok eta Txinak mugazergak ezarri zizkietela Ameriketako Estatu Batuetako hainbat produkturi. Besteak beste, esango dugu, Kentuckiko Boubonari estatu kontserbadorea izan ezik eta nekazaritzako produktuei, ala nola, oilaskoari, txerrikiari, sojari eta esneki ere bai eta landa eremuetako boto emaileak kaltatu egin zituzten. Oraingoan, ordea, aurkari komertzialek antzeko erantzunak ematea aurre ikusten da, merkataritza gatazka larriagotuz eta baita Trumpen ekonomia politikek barkatu ondorio gehiago izan ditzaketela iradokiz ere. Beno, eta halako kontuen arira bestelako kontutxo bat ere, noski badugu azpimarratzeko. Izan ere, Amaia Barredo, Lakuako gobernuko elikadura, landa garapen, nekazaritza eta arrantza sailburuak aste honetan bertan adierazi duenaren arabera, Ameriketako Estatu Batuetako presidente Donald Trumpek iragarritako arantza tarifek euskal nekazaritza sektorean eragin egingo dute, batez ere ardoaren eta oiloaren salmentan. Barredo azaldu duenaren arabera, Eusko Jaurlaritza diagnostiko bat lantzen ari da, egoeraren inpaktua aztertu ahal izateko eta ondorio posiblei aurre egiteko neurriak definitzeko. Ikusi egin behar dutela dio nola eragingo duten arantza tarifek, zer nolako ondorioak izango dituzten eta zein neurri ezarrial izango dituzten hauen aurrean. Sailburuak gaineratu du lehendakaria hainbat eragile sozialekin harremanetan jarriztela eta segurtasun industrialari buruzko informazioa jasotzeko prozesu bat ere martxan zegoela. Arantza tarifak Europako importazio zuzenei ez ezik esango dugu ordea beste herrialden bidez egiten diren salmentei ere eragingo dietela. Eta hori euskal industriaren eta nekazarien erronka handia izango dela. Barredoren hitzetan aurreko Trumpen gobernuan ere antzeko neurriak hartu ziren, eta naiz eta salmentaren eragina izan, ez zen sektorearentzat kolpe traumatiko bat izan. Hala ere, oraingo egoera esango dugu desberdina izan litekeela, arantza tarifak 25%rainokoak izan daitezkelako, eta horrek Euskal Autonomia Erkidegoko nekazaritza sektoreari kalte gehiago eragin liezaioke. Testu inguru honetan beraz, Imanol Pradales lehendakariak urrengo astean bertan Washingtonera eta New Yorkera egingo duen bidaia garrantzi berezia izango duen bidaia izango da. Bere lehen bisita ofizialean, Trumpen administrazioaren neurri berrien eragina lehen eskutik ezagutzea izango du helburu, eta horretarako Ameriketako Estatu Batuetako Senatuko eta ordezkarien ganberako ordezkariekin bilduko da. Lakuako gobernuko bozeramalea den Maria Ubarretxenak azaldu duenez, Pradalesek euskal enpresentzako arriskuak eta aukerak
aztertu egin nahi ditu. Merkataritza harremanak indartu ere bai eta alternatibak bilatuko dituzten modu honetara. Lehendakariak Washingtonen euskal profesionalekin ere bilera ekingo du eta horrez gain euskal diasporaren presentzia indartzeko helburu ere izango du. Washingtonetik New Yorkera bideiatuko du ordea Pradalesek IBM konpainian bilera egin asmo duelako eta Guggenheim Fundazioko ordezkariekin elkartuko da. Bizkaiko alduna nagusia Elizabeth Etxanobe lehendakariarekin batera egongo da. Guggenheim Fundazioko arduradunekin egingo den bileran eta bertan Guggenheim Bilbao museoaren etorkizuneko erronkak aztertuko dira. Besteak beste, bilduma propioa zabaltzea, nazioarteko dimentsioa sendotzea eta euskal kultur ekosistemaren garapenari laguntzea. Bilera honen garrantzia nabarmendu du Barretxenak, adiraziz fundazioaren eta euskal erakunden arteko harremana estutzeko helburua duela. New Yorketik itzuli ostean berriz, Pradalesek Washingtonen George Washington Unibertsitatean parte hartuko duen mai inguruan parte hartuko du. Demokrazia, harremanetan harreman transatlantikoak eta multilateraltasuna, hain zuzen ere, nazioarteko eszenatoki berri baterako ikuspegi Europarra izenburupean, Ameriketako Estatu Batuak eta Europaren arteko harreman berriak aztertuko dira. Mai inguruan besteak beste, Trumpen arantza politika, merkataritza harremanak eta geopolitikaren aldaketak izango dira eztabaidagai. Lehendakariak Euskal Autonomia Erkidegoko posizioa babestu eta euskal enpresen etorkizuna bermatzeko bideak bilatzeko asmoa izango duela azpimarratu du. 6 minutu geratzen dira une honetan bertan, eguerdiko 12 jotzeko eta guk esango dugu, momentuz behintzat, honela jeitxiko dugula lehendabiziko ordu bete hausen bera, beste abestitxoren bat edo beste entzungo dugu jarraian, eta horren bueltan, gaurko egunari begira jarriko gara, izan ere emakumen nazioarteko egunak itzordu ugari utzi dizkigu inguruan, eta hori etxek errepasatzeko tartea hartuko dugu. Ataun irratian, bide ertzean. Necesito estar tranquila, disfrazarme de señora que sale a comprar el pan. Llevo malas despedidas, son las 6 de la mañana y aún no me he ido de este bar. Soy mayor, ya hace rato, pero el mundo me da el mismo miedo que a los 9 años. Soy mayor, qué coñazo. Hay que ser responsable y tener el armario ordenado. Me entrevistan cada día, cortan, pegan, colorean, periodismo de Art Attack. Tengo sangre en las encías, creo que voy fatal de hierro, de algo que no sé explicar. Soy mayor, ya hace rato, pero el mundo me da el mismo miedo que a los
Ataun irratia, geroz eta zabalagoa da. Kaixo, egunon. Kaixo, egunon, denoi. Egunon. Kaixo, denoi, egunon. Egunerokotasunari, badakigu gure erritmoa jartzea gustatzen zaizula. Arratsaldeon, kaixo. Aupa, arratsaldeon, Gorka. Kaixo. Egunon. Egunon, denoi. Badakigu, irratiaren beste alde horretatik, guri ere mezuak bidaltzen dizkiguzula. Egunon, denoi. Egunon. Eta badakigu ere, gure webguneko erabiltzaile sutsua zarela. Vale, mila esker. Baita gure sare sozialetako jarraitzailerik onena ere. Nos den leche guain arte inizaitxura benean. Mila esker, Ataun irratia, zure egunerokotasunari gehitzeagatik. Zu ere, Ataun irratia zara. Astelehenetik ostiralera goizeko 10:00 hasi eta eguerdiko ordu batera bitarte. Abaraska, entzun Ataun irratiko harribitxirik handienak. Ataun irratian, Abaraska. Otra vez he vuelto a ver esa foto de ayer. Otra vez he creído oír tu voz. Siempre nos quedará aquella canción, esa que hicimos de los dos, que nos recuerda nuestro amor.
siempre te amaré, aunque ya no tenga voz. Y puede ser que cada lágrima que caiga vaya rompiendo mi garganta, recordando el ayer. Quedaré los latidos de tu alma y esta voz que se desgarra, recordándome por qué no te vuelvo a ver. La promesa que juré y a ver la lluvia caer, sentiré tus manos donde estén. Recuerda que tal vez en mi sueño te veré, estaré a tu lado. Hoy siento que mi corazón se hizo pedazo y todo aquello que luchamos se fumó con el ayer. Devuélveme lo que el invierno se llevó. Sé que algún día saldrá el sol y nos veremos otra vez. Y puede ser que cada lágrima que caiga vaya rompiendo mi garganta, recordando el ayer. Quedaré los latidos de tu alma y esta voz que se desgarra, recordándome por qué no te vuelvo a ver. Humorez bizi, gozatu, dantzatu, baina batez ere, irratia piztu eta entzun. Goizak Ataun irratian, Joarra Izpuruaren konpainian igarotzeko direlako. Bide ertzean. Eguerdiko 12 eta 6 minutu ordularian. Eguerdion Ataun irratiko entzule, zer moduz? Hementxe zaude, bidertzean saioan, eta guk zurekin jarraitzen dugu, oraindik ere, baditugulako kontutxo ugari egiteko, eta datozen minutuetan, herrira begira jarriko gara, izan ere badakizue, hain zuzen ere gaur den egunaren aitzakian edota garrantzian, esan dezagun, gauza asko ditugula guk ere aipatzeko, eta horiei tartetxo bat egin behar diegu segidan. Gaur, martxoak 8 da, emakumeen nazioarteko eguna, eta, gaurko egun honen arira, esan dezagun, Ataungo Biboletak taldeak jarri zuela lanketatxo bat, duela astetxo bat pasa, eta, gaur eritsi da eguna, lanketa edo, etxeko lan txiki horren emaitza ikusteko, ez da? Goazen errepasatzera zer izan genuen lehenik eta behin atzo martxoak 7 ostirala, arratsaldeko 6etan emakume tertulia izan genuen Artadi elkartean, San Gregorio auzoan tertulia paregabea izan zen, bertaratu zen jendearekin ere izugarrizko giroa sortu zela azpimarratu behar dugu, eta halako tertuliek duten garrantzi ere azpimarratu behar dugu, ezta? Halako egun batean, aipatu zen, ezta? Gizarteak zer nolako aldaketak eman dituen azken urteetan, noski, asko aldatu dela orokorrean, baina oraindik ere garbi ikusten da, ezta? Zenbat pausu dauden, emateko noski. Eta atzo iluntzeko 9etan, Aitzarri elkartean esan dezagun, afaria egin zutela, oiko afaria, edo, okerrez paliman naiz, esango dut, azken urteetan, Aitzarri elkartean egin ohi dutela,
afari hausen bera, ez da? Bueno, afari bikaina esango dugu izan zela, beti bezalaxe, deitu dutelako aurtengo honetan ere, eta, bueno, zoragarria. Nik uste, bertaratu zen jendearekin, afari bikaina pasazutela askok. Bueno, eta gaurko egunari dagokionean, gaur martxoak 8, larunbata, zer dugu? Bueno, goizeko 11etan dantza eta performancea izan dira San Martin auzoko plazan, hortzen ikusteko aukera izan dute ziur naiz askok, ni ezin izan naiz bertaratu, hemen txan aukazuelako irratian momentu honetan, baina ziur naiz, askok eta askok etxeko lanak primeran egingo zituztela, hortzen biboletak taldeak baduela astetxo bat pasa argitaratu zuen bere sare sozialetan bideotxo bat, hain zuzen ere, parte hartze aktiboa bultzatu nahi izan zutelako etxeko lan berezionekin, San Martin auzoko plazan elkartu dira gaurko honetan, soka luze bat osatu dute, eta dantza, simpletxo hause, izan da eguneko ekintza nagusietako bat hain zuzen ere. Parte hartzaileei bideo bat prestatu zieten esan moduan, eta bideo hori ikusiaz dantza ikasi, eta prestatze da bultzatu zituztela azpimarratuko dugu. Eta, gainontzen esango dugu gero, eguerdiko 12 laurden gutxiagotan, Zaldibiako manifestaziora joateko deialdiare egin zutela, izan ere, hortxe dugulako Zaldibian Goierrin hain zuzen itzordu nagusia ez da, eguerdiko 12etan, barkatu, Zaldibiara joa behar dugu beste herri batean, nengoen eta gaizkeri nintzen. Zaldibiako errepasatuko dugu aitzakian, goizeko 10etan tipitapa morea egin dute, eguerdiko 12 Goierriko koordinadora feministaren mobilizazio nagusia izango da, plazan bertan hasita, eguerdiko ordu batetan ekitaldi politikoa eskainiko dute plazan, ordu 2:30 bazkaria Zubiburu elkartean, eta arratsaldeko 7 erromeria zatekeen taldearekin izango da. Beraz, aurten esandakoa, Goierriko herrietako manifestariak aldarriarekin bat egitera Zaldibiara gerturatuko dira, eguerdiko 12:30 izango delarik mobilizazio nagusia plazan bertan hasita. Ikusten duzu, gaurko egunak ere, askorako azken batean uzten duela, egunak berak duen garrantzia azpimarratzea ezinbestekoa delako, eta urten goierritar guztiak Zaldibiara. Eta guazten bestelako kontutxo batzuk aipatzen jarraitzera ere, ze oraindik baditugu bestelako berriak ere aipatzeko noski, azken asteak mugimendu ugari esango dugu utzi digulako. Eta datorren kontutxo hau Taungo herriarekin alako erlaziotxo bat ere esango dugu baduela, izan ere Urmaelen sareak gero eta partaide gehiago ditu. 50 ikastetxe eta 3 unibertsitate kampus batu dira dagoeneko, ikasleen jakinmin zientifikoa eta jasangarritasuna sustatzeko. Helburua noski, naturagune horiek baliatzea da, esperimentazio eta beaketa sustatuz.
Sarea Arantzadi Zientzia Elkarteak eta baita Berritzegune Nagusiak bultzatu dute eta kudeak eta batzorde bat ere eratu dute. Bertan ikastetxeak eta hainbat erakunde daudela esango dugu. Berritzegune Nagusia, Arantzadi, EHU eta Neiker Fundazioa ere bai. Besteak beste. Asteazken honetan gainera, Begoña Pedrosa hezkuntza sailburuak Zarauzko Orokieta herri eskolako Urmaela bisitatu du eta ekimenaren garrantziaren nabarmendu du. Urmaelak naturaren laborategiak direla azpimarratu zuen, ikaslei ingurunea ulertzeko eta aztertzeko aukera ematen dietenak. Zientziarekiko interesa pizteaz gain, esperimentazioa eta jasangarritasuna lantzeko espazio bikainak direla azaldu zuen Pedrosak. Sareak berriz, esango dugu, ez duela Urmaelen erabilera didaktikoa bakarrik sustatzen, baizik eta ikastetxeen arteko elkarlana ere bultzatzen duela. Eta horretarako, maiatzaren 16an, eskoletako Urmaelen sarearen topaketa egingo da, parte hartzaileek esperientziak partekatzeko eta baita sarea indartzeko ere. Gainera, proiektu honek adituen aholkularitza ere eskaintzen die ikastetxei. Urmaelak baliatzen dituztelako ikaskuntza eraginkorragoa eta jasangarriagoa sustatu asmoz. Eta horrela, gazteek naturarekiko eta ingurumenarekiko kontzientzia garatzen dute ikasgelatik harago doan bada esperientzia eskuratuz. Eta bueno, bazpimarratuko dugu, gauzak horrela ere, zergatik ez da etxera begira, Ataunen ere, Jose Miel Barandiaran herri ikastetxearen alboko zelaian badugula Urmael bat. Ingurumen kontuak aipatzen hasi gara eta zergatik ez baliatuko dugu datorren albiste hau ere, patartetxo honetan sartu alizateko eguardiko 12 eta 4 ditugun honetan. Beno, A23A izotz mendia ia 1 bilioi tona pixatzen duena hain zuzen, 1986 urtean Antartikako Flitzner izotz plataformatik askatu egin zen. Baina Uedel itsasoaren itsas ondoan bertan itsatsita egonda azken 30 urteetan. Londres handiaren bikoitza den izotz bloke erraldoia da honako hau, 2020 urtetik ur gainean dabilena, Ozeano Australetik Georgias hegoaldeko uharteraino iritsi eta hantxe bertan itsatsita geratu zen arte. Urre epelagoek esango dugu, olatuek eta baita mareek ere izotz mendia zatituko dutela. Aurre ikusten da datozen bada egun hilabeteetan eta azkenean honek tamaina txikiko izotz bloke bihurtuko dela azpimarratu dute, guztiz urtu aurretik noski. Bueno, eta honek zer eragingo du bertako ekosisteman? Bada British Antarctic Survey erakundeko ozeanografoa den Andrew Meyers doktoreak honakoa azaldu du. Izotz mendia lurrean itsatsita geratzen baldin bada, ez dugu espero Georgias hegoaldeko bertako fauna basatian eragin nabarmenik izatea. Ozeano Australeko korronteek izotz mendi handi asko bideratzen dituzte zonalde horretara eta gehienetan azkar apurtu, sakabanatu eta urtu egiten dira. Hala beraz, iraganean arrantza komertzialari eragin diote eta izotz mendiaka puskatan hausten direnean, arrantza operazioak arriskutsuagoak esango dugu izan daitezkela. Bertako bizilagunetan eta itsas ekosisteman ere esango dugu eragina duela. Orain gertatuko dena ikustea interesgarria izango dela azpimarratu du Meyersek, zientziaren ikuspegitik ikerketa anitz jarri dituztelako martxan,
izotz mendi handiek ozeanoaren zirkulazioan, bere kliman ere bai, eta baita bertako ekosisteman duten eragina aztertzeko helburuarekin ere. Izotz mendiaren ondoan itsasteak eta urtzeak askatutako nutrienteek hain zuzen ere eragin handia izan dezakete ekosistema osoan, eta batez ere pinguino eta itsas txakurren elikagai eskuragarritasuna handitu dezake honek. Izotz mendi honen bidaia gertaera zientifikoz betea izan da 2024aren amaieran, 23 Taylor zutabe batean harrapatuta egon zen hilabetez, eta fenomeno ozeanografiko honetan uraren biraketa mugimendu batek itsaspeko mendi gainean objektuak geldirik mantentzen ditu. Ondorioz, 23 izotz mendia denbora luzez puntu berean biraka egon zen, iparralderantz aurrera egin beharrean. Ikertzaileak adi daude izotz mendionen urrengo urratsei eta nola eragingo duen ozeanoaren mugimenduetan eta baita itsas ekosisteman ere. Georgia hegoaldeko fauna eta ekosistema datozen hilabetetan aldaketa nabarmenak jasotzeko prest egon beharko dute. Eguerdiko 12 eta 20 minutu ditugu momentu honetan bertan ordularian, Ataun irratiko bidertzean saioan hementxe jarraitzen dugu, bigarren orduan, eta oraindik ere baditugu beste kontutxo batzuk egiteko, baina badakizue, gure irratia eta gure bidertzean saioa ez dela ezer musikarik gabe, eta gaurko egunak ere, manoski, eskatzen duela musika eta horixen bera gehituko diogu beraz datozen minutuetan gure irratiare, gure uinetatik musika zoragarria zuretzat. Nazo Espainetan, enazu aztu, te abru batzu, bakarrik zaudenetan. Nerima batu, behar izan, nuko zoian ezainetan, zuzoian egaltzetan. Nesta berez, putan azkanazun, maiten azula esan. Nire izen nazo Espainetan, enazu aztu, te abru batzu, bakarrik zaudenetan. Nerima batu, behar izan, nuko zoian ezainetan, zuzoian egaltzetan. Nesta berez, putan azkanazun, maiten azula esan. Berak ja mostratu bizkarrian, somnioa deitzen da. Nire egitulo zintilikan, lurrian, neke tristian, esnatutzian, tani aurrian, nozela ikustian. Irri farre bat badak ez durrezkua, animoa txata mate joteskua. Berrizte arrastaka zauriz larrua, etzen egitazkuan amorrua. Azara utxitaka eta zeta hemen Zuezan, denbora bernun, tagara gaten nintzen. Beitatik eta bakarrik ez da sentitzen. Zuzade abrutan politxena. Ulertu zazu, beru faltak izosten habla. Zazu eta lanetzat, kaniko ikusi nahi ez nula. Taberna dezota, zure beharra dakat. Binen guzti mazakut, beste gauz bat kemen mato. Zure iraina zenin, beste bat dando la chapa. Xorito horrinekin ta exploramos todo el mapa. Gezurrak zaten jutaz dueto lain guapa. Naiut piko kenta ta kuadrilla kien de gaupa. Karri pare bat estrella, azteko pena guztik. Askotan kusi digute inoiz ez eskutik. Nire izen nazo Espainetan, enazu aztu, de abro batzu, bakarrik zabenetan. Ne harima batu, behar izan, nuko zoian ezainetan, zuzoien egaltzetan. Nesta berez, putan azkanazun, maiten azula esan. That's why I'm here.
Jarraitu Ataun Irratia Spotifyen. I can't feel no better. Gure saioetan entzuten dituzun kantuetako asko, zerrenda ezberdinetan dituzu entzungai. Entzun itzazuzuk nahi dituzun kantu guztiak, Ataun Irratiaren Spotify kontuan. Euskal kantu berrienak, nazioartekoak, garaibatekoak eta zuk nahi dituzun guztiak. Kuskuxeatu, gozatu, abestu eta dantzatu. Jarraitu Ataun Irratia Spotifyen. Slow it down, let your body speak. Speak. I know that timing is everything. Got me weak. All I got is infinity. Infinity. Let it talk to me. Just slow it down, let your body speak. I know that timing is everything. Everything. All I got is infinity. Infinity. You got the vibe and I'm feeling you, girl. Missing my flight cause you show me the world. Your body be talking, I love what I heard. If this is the night, then just give me the word. Give me the word, show me a sign. Tell me you ready and I'll make you mine. Ain't what I'm sipping and this ain't no lies. Real talk, girl, when me looking at your eyes. I can't see you overanalyze everything, girl. Cause you can't put your trust in everything. But it's a must cause your body keep flirting. Make the rhythm just keep on working. Baby girl, I'm hurting. Cause your body just keep on twerking. But your eyes keep looking and lurking. I got all the time in the world. Let it talk to me. Set it. Just slow it down, let your body speak. Turn it up. I know that timing is everything. Let's do this. How long I got is infinity. Infinity. Let it talk, step, step. Baby girl, don't you worry, not fret. Let it talk, step, step. Look how long me and you fi connect. Let it talk, step, step, yeah. Shake it up, don't you worry, not fret. Let it talk, step, step, yeah. Look how long me and you fi connect. Hold on tight, baby girl, come in love when you brace it back. Tell the DJ turn it up max. Blast it up, ain't no turning back. So long. I got this love to give you one time. And boy, you're moving so fine. You got me losing my mind. Let it talk to me. Hey, just slow it down, let your body speak. Right away. I know that timing is everything. No play, no play. How long I got is infinity. Nah, straight up again. Let it talk, step, step. Woo. Baby girl, don't you worry, not fret. Let it talk, step, step. Look how long me and you fi connect. Let it talk, step, step. Shake it up, don't you worry, not fret. Let it talk, step, step. Look how long me and you fi connect. Musikan berriena. Eta zuk nahi duzun musika. Zuk nahi duzun musika dena. Nahi duzun garaikoa. Entzun nahi duzuna. Ataun Irratian dago zure musika. Momentuko kanturik handiena. Éramos tal para cual. Y yo que decía. Eta espero ez duzuna. Perdido entre las olas, no se me apetece nada. Si no estás tú, vivimos nuestro sueño y la verdad. Vivimos nuestro Musika bila altzabiltza. Zuk badakizu zer entzun. Ataun Irratia. El tic-tac va a empezar. Ningún tiempo es perdido cuando buscas el camino. Llorarás, pasará.
bizi, gozatu, dantzatu, baina batez ere irratia piztu eta entzun. Bide ertzean. Eguerdiko 12:00 muga ere gainditu dugu, azken ordu erdia geratzen zaigu bide ertzean saioan, eta bagoaz poliki aurrera datozen minutuetan ere, kontatzeko asko badugulako, eta gertutik hasiko dugu datozen minutuetan errepasotxo bat, beste albiste baten errepasotxo bat hain zuzen ere Ordizian geratuko garelako, Goierriko eskualdean. Ordiziako klasikoaren 103. edizioa bertan bera gelditzear izan zen, baina esango dugu azkenean lasterketa uztailaren 25 jokatuko dela baieztatu dutela antolatzaileek. Ketxus Sanz antolakuntzako arduradunak Diario Basko eta eldiario.es egunkarietan konfirmatu du babesle berri baten esku hartzeari esker lasterketa aurrera eramango dutela. Asteazken honetan bertan, Ordiziako lasterketa klasikoaren antolatzaileek iragarri zuten probak aurrekontu faltagatik ezin izango zuela aurre egin. Batzordeak argitaratutako oharrean bertan adierazi zuenez, maila horretako nazioarteko ekitaldi bat antolatzeko behar den aurrekontua ezin zuten estali, eta ondorioz bertan bera uzte erabaki zuten. Hala ere, iragarpen horren ondoren dei bat jaso zuten. Guztia azalduko zuen deia, hain zuzen ere. Ez dute lasterketa erortzen utziko, alaxen adierazi zieten babesle berriek, eta oraingoz beraz, enpresaren izena ez dute publiko egin, baina bermatu dute Ordiziako klasikoa nazioarteko egutegian mantendu egingo dela. Etena iragarri zuten momentu horretan bertan, eskura zituzten bide guztiak agortuak zituztelako izan zela azpimarratu dute. Ez zutela aurrekontuari aurre egiteko modurik ikusten inola ere, eta ez zutela sartu nahi ezta ere urte batetik bestera galerak pilatzeko dinamika horretan. Erabaki oso zaila izan zela azaldu du Sanzek Diario Basko egunkarian. Hala ere, azken orduko babesle baten agerpenak egoera guztiz irauli zuen. Dei horrek eta pertsona horrek baita bere izena oraindik argitu ezin duen enpresak ere dena aldatu egin zuela aitortzen du. Orain ezin dutela esan diru hori falta zaienik. Beraz, uztailaren 25 egingo dute proba hau Sanzek azpimarratu duenez. Baina Ordiziako klasikoaren etorkizuna bermatuta ote dago. Babesle berriak emandako injekzio ekonomikoari esker 103. edizioa jokatu egingo dela. Bermatu dute, horrela beraz, iazko garailea izan zen Jan Kristenek, hain zuzen, Kristenek oinordekoa izango du aurten, eta era berean txapel gorrien talde antolatzaileak kadetetako proba ere egingo du uztailaren 19, Santa Ana egunaren aurreko larun batean zehazki. Hala berberaz, emakumezkoen Gipuzkoako itzuliaren etapa bat ere izango da, Ordiziako klasikoaren programaren barruan, eldiario.esek argitaratutako informazioaren arabera, lasterketaren antolakuntzak babesletza iraunkorra lortu nahi du, probaren itorkizuna bermatu eta egonkortasuna emateko helburuarekin. Ordiziako klasikoa, hain zuzen, 1922an sortu zen, eta Euskal Herriko txirrindularitza lasterketarik zaharrena da.
urte haietan, turraren bisitek soilik ekartzen zuten goi-mailako txirrindularitza Euskal Herriko errepidetara, eta Ordiztiako probak profesionalen presentzia errotu egin zuen. 103. edizio hau historian 6. aldiz bertan bera gelditzeko zorian egonda. Aurretik 1926an eta 1937an soilik bertan bera geratu zen Espainiako Gerra Zibilagatik. Hala ere, babesle berriak lasterketaren jarraipena bermatu egin du eta Ordiztiako klasikoak aurrera egingo du beste behin ere. Eguerdeko 12 eta 36 minutu, bestelako kontuetan PlayStationen 2. edizioak 25 urte bete ditu aurten, eta oraindik ere historiako bideo kontsolarik salduena izaten jarraitzen du 160 milioi unitate baino gehiagorekin. Sonic 2000 urteko martxoaren 4an merkataratu zuen Japonian eta bideojokoen industriaren urrezko aroetako bat markatu zuen, iraultza teknologiko eta estrategikoekin. PlayStation 2 ez zuen berrikuntza handirik ekarri, baina lehendik zeuden teknologien bikaintasunez ezarpenak egin zituen. Horien artean, internet bidez jokatzeko aukera nabarmendu zen, ordu arte ia erabilera arrakastatxurik izan ez zuen arren. Dreamcast kontsolak lehendabizi eskaini zuen aukera hori, baina PlayStation 2aren arrakastak Sega bideo kontsolen merkatuan ondoratzea ekarri zuen. Japoniako estreinaldian, milaka pertsonak gaua kalean pasazutela azpimarratuko dugu gainera, kontsola hori erosteko hileran bertan, eta lehen egunean milioi bat unitate saldu ziren. Eskari izugarri horrek Japonian hornikuntza arazoak ekarri zituen, baina hala ere Sonic ez zuen berehala merkaturatu nazioartean. Ameriketako estatu batuetara urriaren 26an iritsi baitzen eta Europako merkatura azaroaren 24an. PlayStation 2aren indargune nagusietako bat DVD eta CD erreproduzitzaile gisa funtzionatzea izan zen. PlayStation bateko CD-ak irakurtzeko gaitasuna eredatuz. Garai berean esango dugu, garai hartan, hain zuzen, pentsa zenbat urte igaro diren jada, DVD erreproduzitzaileek prezio altua zutela eta kontsola bat erostea bi funtzioetarako balio zuela. Horrek asko erraztu zuen oskiaren zabalkundea etxe askotan. Gainera esango dugu, PlayStation bateko jokoekin bateragarria izateak erabiltzaileek aurreko joko bilduma mantentzeko aukera eman ziela, bideojokoen kontsumoan iraultza txiki bat sortuz. 2004 urtean berriz Sonic PlayStation 2 Slim bertsioa merkaturatu zuen, kontsola originalaren tamaina txikituz. Are harrigarriagoa izan zen noski 2009an kaleratu zen azken bertsioa. Sony Bravia telebista batean integratutako PlayStation 2 bat zen honako hau. Oso gutxi ekoitzitakoa eta gaur egun esango dugu bildumazalen artean oso baliotsua dena noski. PlayStation 2aren bizitza 2013 urtera arte luzatu zen, PlayStation 4 merkaturatu zen arte. Haren iraupen luzean, faktore garrantzitsua izan baitzen pirateriaren edapena. Kontsolak kopia ez ofizialak erraz irakurtzeko aukera ematen baitzuen. Gaur egun horrelako praktikak zorrotzago noski kontrolatzen dira, baina garai hartan PlayStation 2aren edapenean eragin handia izan zuela azpimarratu behar dugu. Gaur egun 160 milioi unitate baino gehiagorekin PlayStation 2 oraindik ere historiako kontsolarik salduena da. Nintendo Switch 155 milioira hurbildu da, baina oraindik ez du Sonyren erronka gainditu. Edozein kasutan beraz, PlayStation 2 bideojokoen historian utzitako arrastoa
ez da erraza gaindituko, eta 25 urte igarota ere, jokalarien artean, nostalgia berezia pizten jarraitzen du. Eta guazen Europako batzorden inguruan hitz egitera izan ere asteazken honetan automobilgintza babesteko hainbat neurri protekzionista aurkeztu ditu Ameriketako Estatu Batuak eta Txinako presio ekonomikoari aurre egiteko. Horrez gain, CO2 emisioen murrizketarako malgutasun handiagoa emateko asmoa ere berretsi egin du. Beraien helburua argia dela diote. Etorkizuneko ibilgailuak Europan ekoiztea eta berritzea, teknologia eta balio europarretara oinarrituta. Halaxen adierazi du Apostolos Txikikostas Europako garraio iraunkorreko eta turismoaren komisarioak. Neurri berri horiek hain zuzen automobil industria lagundu nahi dute. Trantsizio ekologikoaren eta lehiakortasun globalaren erronkei aurreginez. Europako batzordeak ohartarazi duenaren arabera, Europako enpresek atzera pausoak izan ditzakete sektore estrategikoetan, hala nola, bateriak, softwareak, gidatze autonomoa eta informazio sistemak. Lehiakideek gobernuen laguntzare jaso egingo dute eta Europak ezin izango du atzean geratu, halaxen azpimarratu dute. Eta horretarako batzordeak inbertsio atzerritarrentzako baldintzak zorrozteko proposamena aztertuko du, baita tokiko ekoizpena sustatzeko neurriak ezartzea ere. Besteak beste, Europar Batasunean esango dugu saldutako autoek bertan fabrikatutako osagai portzentaje altua izan beharko dutela. Gainera, batzordeak Txinarenganako mendekotasuna murriztu egin nahi du eta lehengai aberatxeak dituzten herrialdekin hitzarmen gehiago bilatuko ditu. Kongoko Errepublika Demokratikoa eta Txile kasu. Europan mehatzaritza eta fintze inbertsioak ere esango dugu sustatu egingo direla. Honen aurrean, Bruselak ez du soilik ekoizpen lokala indartu nahi, Txinako auto elektrikoen lehiakortasun desleiala saiestu nahi du. Eta horretarako, 2024ko urrian Txinako ibilgailu elektrikoek Europar Batasunean izango dituzten mugaztergak 15,3%raino igo zituzten eta neurri berriak ezartzeko presta dagoela azpimarratu dute. Era berean, Txinak mugaztergak saiesteko praktikak erabiltzen baldin baditu, ikerketa berriak ireki egingo dira, bereziki baterien eta beste osagai batzuen hornikuntza katean. Halaber gainera, automobil elektrikoak Europar Batasunean fabrikatuta bezala sailkatzeko irizpideak zorrotzagoak izango dira Marokotik edota Turkiatik egindako osagaiak dituzten autoek merkatu abantailarik izan ez dezaten. Plan berriak gainera, ibilgailu elektrikoen ekoizpena bultzatzeko 3.000 milioi euroko aurrekontu aurre ikusten du eta beste 1.000 milioi euro software garapenerako. Halaber, 570 milioi euro bideratuko dira kargatzeko azpigiturak garatzeko eta bestalde batzordeak Europar Batasuneko barneko pizgarri fiskalak ere bateratzeko gomendioak egingo ditu 2026tik aurrera egingo dute hau eta aukera aztertzen ari dira Europar Batasun mailako diru laguntza programa bat ezartzeko.
Eguerdiko ordu bata laurden gutxi ordularian une honetan bertan. Beno, eta gaurko albisten errepasatxo honekin amaitzeko musika kontutxo bat ekarriko dizuet. Izan ere, Senpereko lakuan izango da Herri Urrats 2025 eta bertan abestiaren aurkezpena egin dute ostegun honetan bertan. Elgarrekin izeneko kantua sortu du dupla taldeak, baina beste hainbat artistaren ekarpenarekin osatu dute. Bideoklipa Senpereko lakuan bertan grabatu dute eta parte hartzaile ugari izan ditu. Angeluko dantzariak, abestiaren egileak eta sehaskako ikasle, guraso eta langileak. Abestian, Euken Olazo, rap kantariak eta Pantxo eta Peio bikoteak ere parte hartu dute. Izan ere, azken dantza hau kantua hartu dute erreferentzia gisa elgarrekin sortzeko. Urtero bezala, Herri Urrats ekitaldia Senpereko lakuan egingo da, Ipar Euskal Herriko ikastolen aldeko jai gisa. Aurten ere musika eta elkartasuna izango dira protagonistak, eta elgarrekin abestiak jaialdiaren espiritua islatu egingo du. Hauxen duzu abestia. Izuntzen bada maitia jakin merez izan duela. Oso bat borrokan utxiaren kontra korrikak dordoka atera punxa litroka emekiko azikatzen arroka eta zenbat gau egon garen zeruari galetzen jakin gabe erantzuniko teten eta galdetzen hasi aurretik zergaitik jarraitu Gokoratu eraiki duguna gure maitasunarekin ta muga hotzen kagetik urrengo dantzazurekin ospatu dezagun maitia berriz gaudela elgarrekin. Denok batera segi dezagun gure bidea euskaraz nahi ditugu orain gure azterketak elkarlanean arituz lortu dugu aldaketa orain besta egiteko momentua iritsi da zu ere egin dezakezu jaksa egia garatzeko trago batetan dezakegu dena giroan sartzeko hizkuntzak dezagun bihotzetik salbatzeko galdetzen hasi aurretik zergaitik jarraitu honekin gogoratu eraiki duguna gure maitasunarekin ta muga hotzen kagetik urrengo dantzazurekin ospatu dezagun maitia dena azken dantza izango balik bezala bapatean tentetu zaita zala eta pena izuntzen bada maitia jakin merez izan duela. Berriz gaudela elgarrekin ta muga hotzen kagetik urrengo dantzazurekin ospatu dezagun maitia berriz gaudela elgarrekin. Ilabeteko 3. igandeetan, gaueko 9:00 kultura ardatz hartzeko momentua da. Gorka Santestebanen eskutik, Kulturzasta podcasta.
idazleak, musikariak, dantzariak, abeslariak eta askoz ere gehiago. Entzun hilabeteko 3. igandeetan gaueko 9:00 Ataun Irratian. Eta aukerarik izan ez baduzu, sartu ataunirratia.eus atariko nahi bezala plataforman edo topatu podcast plataforma guztietan. Kulturzast. Humorez jaikiko zaituen iratzargailu bakarra guk dugu. Bide ertzean.
minutu eskasia, 3 minutu eskas besterik ez dira geratzen ordularian eguerdiko ordu baterako. Honelaxe esango diogu gaurkoan elkarri agurren zule. Beretan esan, plazer hutsa izan dela gaur ere zuekin bat egitea. Datorren larumatean bueltan izango nauzue, baina ez bakarrik, Leire, Perlines eta Nemuruarekin hementxe izango nauzue bidertzean saioko tertulia bikaina batekin. Gainera, por cierto, sorpresatxoak izango dira, ze kontan izan, martxoak 15 dela eta Ataun irratiak 12 urte beteko dituela urten. Bueno, botatuko dizuet hori datorren larumatean, askoz ere gehiago. Asteburu hona izan entzule, gaurko saio osorik entzungai ataunirratia.eusatarian eta oiko podcasta plataforma guztietan. Onde izan, aio! Japanese, I said, hey, that's my life, baby, I'm a rock star. I'm a rock star, I'm a rock star. It's not hype, baby, make you rock hard. Make a wish, babe, what you wanna do? Dipping out of base, just like a pontoon. It's a fast life, it's an attitude. Put it on a calendar, tell me when to come through. Yes, I can spend it, yes, no pretending tight dress. I'll be sentient, oh shit, listen rapping. Been on a mission, but they call me catch and kill. I'm still in diamonds, make them chase me for the thrill. Been in my BKK, so pretty. Every city that I go's my city. Gold teeth sitting on a dash, she a rock star. Make your favorite singer wanna rap. Baby la, Lisa, can you teach me Japanese? I said, hey, that's my life, baby, I'm a rock star. Gold teeth sitting on a dash, she a rock star. Make your favorite singer wanna rap. Baby la, Lisa, can you teach me Japanese? I said, hey, that's my life, baby, I'm a rock star. I'm a rock star, I'm a rock star. It's not hype, baby, make you rock hard. I'm a rock star, I'm a rock star. It's not hype, baby, make you rock hard. Ooh, and the music going. Ooh, and the girls are buzzing. Ooh, gonna get you in a. It's not hype, baby, I'm a rock star. Baby, I'm a rock star. Zure irratian zaude. Ataun irratia.